Eduardok, buru altxa eta bere jaiot urteko 150. urte hurrena bete den honetan, 2017 eta 2018an bere omenez egin ditugun ekitaldi guztiak ikusi eta entzungo balitu, ziur aski, lotzatuko zen bai. Tolosako hainbat lekutan, kale, antzoki eta lizetan, modu desberdinean entzun ahal izan ditugu Mokoroa jaunaren obrak. Eta harro gaude bai, egindako lan eta ahaleginen bitartez lortutako arrakasta, maisuaren izen eta bilduma musikalaren mailaren parekoak izan direla, esan bait genezake. Kontzertuak izan dira nagusi, besteak beste, 2017ko urrian ospakizunei hasiera eman zien Eduardo Mokoroa Udal Musika Eskolako areto nagusian egindako aurkezpen ekitaldi berezia. Abenduan berriz, Santa Maria Elizako kontzertuan, Mirian Ulanga organo jolea, Roberto Nuño bibolin jolea eta Santa Maria Kaperako bakarlari eta zortzikoteak parte hartu zuten. 9 obra entzun ziren eta horien artean aspaldi jogabe zeudenak gainera. 2018ko otsailean, Topik, Txontxongioen etxean, Mirian Ulanga piano joleak eta Oiaso kameratak, besteak beste Eduardo Mokoroaren Loriak tanda de balses eta alaitasuna obrak eskaini zizkiguten. Eduardo Mokoroa Musika Eskolak antolatzen duen musikaria izeneko astean, bertako ikasle eta irakasleen eskutik, piano, txistu eta abesbatzerako Mokoroaren hainbat obra jo eta kantatu zituzten. Ekainean, Tolosako Euskal Herria plazan, Don Eduardo Mokoroaren omenezko ekitaldi nagusia ikusi eta entzuteko aukera izan genuen. Parte hartzaileak Tolosako musika banda, Arimas orkestra, Txistularien banda, Udaberri dantza taldea, Isidro Larrañaga akordei orkestra, Tolosako dultzaineroak, Musika Kaperako abesbatza eta orkestra, eta erraldoi eta buru handien konpartsa. 150. urte hurrenaren ospakizunetan ere aipagarriak izan dira besteak beste, itzalean artxiboan egin den izkutuko lan ordain ezina, batetik, bisita gidatu eta itzaldiak. Eta bestetik, ia 500 PDF artxiboetan, Orkestra Sinfoniko Banda eta Boskotorentzat, Eduardo Mokoroaren 10 obra handi 14 bertsiotan transkribatu eta argitaratu dira. Zuzenean Santa Maria Kaperako web horretik deskargatu daitezkeenak. Eta harira datorkigun galdera zera da? Noiz izango ote dugu berriz ere, Don Eduardoren Orkestra Sinfonikoarentzat eginiko obrak, Tolosan berrestrenatzeko aukera. Tolosako 2017ko nazioarteko abesbatza lehiaketan, munduko hainbat abesbatzen hautik, Don Eduardoren sota zaldun errege abestia entzun ahal izan genuen. Urtean zehar, Santa Maria Elizan egun jakinetako ohiko elizkizunetan bertako musika kaperakoen doinu eta kantuak gozatu ahal izan ditugu. Eta San Juan bezperako zu handiaren ostean, Santa Maria plazan kaperakoen eskutik, Euskalduna txapeldun, Mokoraren kanta berrentzuteko aukera izan genuen. Guzti hau ez gain, azken urte hauetan egindako lanen artean, Don Eduardo Mokoroaren konposaketa jasotzen dituen 2 diskoen grabaketa azpimarratu beharko genituzke. Lehendabizikoak DVD-a eta CD-a biltzen zituena.
Orain dela 3 urte, 2015ean Santa Maria Kaperakoek Aragil Fundazioko ordezkari eta ekoizle lanetan aritu zen Josetxo Gabarainen eskutik eman genion hasiera egitasmo konplexu bezain erakargarri honi. Bigarren diskaren grabaketa Eduardo Mokoruaren 150. urteurrenaren ospakizunei nolabaiteko amaiera ematen diena, hemen aurkezten ari garen hau litzateke. Aurrekoa bezala, Luis Orduñaren zuzendaritzapean 2018an grabatutakoa. Eta harrotasunez esan dezakegu, Tolosako herria eta herritarrentzako altxor eta opari ederra izango dena.